Kongresuko bozeramalea Izpuru Andrea, egunon ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Maiatzaren bataren biharamona, gaur Madrilen jaieguna, beraz, Kongresuko jarduna aste honetan itolarri handiri gabekoa, ezta? Bai, ez aste honetan, ez aurrekoan ere, ze hauteskundeak nola izan ziren hemen, naiz eta astuta euki eta badirudi urtebet eta piko pasadela data horretatik. Eta ziurreni datorren astean ere Kataluniako kanpainaren azken txampa horrekin. Hori da, beraz, behintzat Madril nahiko lasai dabil, alde horretatik ikusita. Sánchezen etenaldiak sortu du zalapartarik eta segituen helduko diogu horri, baina horren aurretik maiatzaren bateko aldarrikapenen arira galdetu nahi nizuke. Euskal Herrian izan diren maiatzaren bateko mobilizazioetan egonda zuei egintzaizuen interpelazio zuzen bat. Ela sindikatua konfrontaziorako deia egin du eta konfrontazio hori erakundeetan ere behar dela kooperazioaren ordez, dio elak. EH Bildu aipatuz egindako kritika izan da, oposizio lan irmoagoa botatzen duela faltan. Zer erantzungo zenioke? Bueno, nik ere ez dakit horrelako egoera edo planteamentu bat eramango banu eta ziko banitzake batai, zein sindikalistei eta alderdiei gauzak leporatzen, bueno, gauza asko okurtzen zaizkit, ez? Baina horretan utziko dut, dena dela arrazoia du, egin batean kalea instituzioekin batera joan behar duela eta instituzioetan egiten den lana ere kaleko borrokakin batera egin behar dela. Eta hori ez bakarrik langileen munduari begira, baizik eta esparru guztietari begira, ez? Nik usteet hor konfrontazioa eta kooperazioa ere, nik usteet biak bateragarriak direla eta biak bateragarriak izan behar dutela ere eremu guztietan, politikan, sindikalgintzan, toki guztietan. Beraz, bueno, nik ez nituzke bi mundu aparte izango baliz bezala jarriko, baizik eta baina bata bestearekin komplementatzen diren munduak bezala, eskalea eta instituzioak bezala. Dena den zuzauden diputatuen kongresuan esate baterako, Espainiako gobernuaren kontrol eta oposizio lana egitea tokatzen da, baina gobernu aurrerakoia edo eskuina hautatu behar horrek ez du neurri batean oposizio gaitasun hori, oposizio lan hori, zorroztasun hori mugatzen. Bueno, guk egiten duguna da gure planteamentuak oso garbi jarri mai gainean eta mugitu arazi gobernu hori. Eta uste etori dala, guk daukagun lanarik azpimarragarriena eta uste et lorpen handiak eman dituna, ez? Eta mugiarazi horretan ez gara gelditu eta ez gara geldituko, horrela jarraituko dugu eta horrela lortu ditugu hainbat gauza Euskal Herriarentzat, usteet onuragarriak izan direla eta horrela aitortua izan dela, ez. Maiatzaren bateko atzoko estatu mailako mobilizazioetan lan aldarrikapenez gain demokraziaren defentsaren aldekoak gailendu ziren Sánchezen gogoeta aldiak, bosteguneko gogoeta aldiak emango du zure ustez aukerarik benetan demokraziaren kalitatean sakontzeko? Eman beharko luke eta espero dut horrela izatea. Egia da maiatzaren batean logikoa denez ere gauza hauek nahastu egitea, ze azken finean langileen egoera ez da kapsula batean bizi den zerbait, baizik eta krisi iraunkor baten erdian ematen den zerbait eta gainera ikus dezagun ze gertatzen den inguruan, ez? Krisi iraunkor hori langileek batez ere nozitzen dute edo pairatzen dute. Eta banketxeek berriz gaur ikusi dugu ere beste hainbat datu esanguratsuak bereien etekinak biderkatu lau aldiz gehiago ere zenbait kasutan benetan hori da bizi dugun egoera, hori balin bada demokrazia, agerian da gauza asko demokratizatu behar direla eta hori da beste bateren, demokratizatu behar dena. Sánchezek, uste duzu, bost eguneko eten hori benetan behartzuelako egin duela, benetan alde egitea pentsatzen aritzelako, edo izan du zerbait antzerkitik eta estrategiatik? Ez dakit, denborak esango du, ez? Baina nik egia da, ustekabean hartu gintuzela, eta nik prozesu guztia oso jende, persona guztia bezala eta politikario guztiok bezala atentzioa handiz jarraitu genuela, baina egia da niretzat hainbat gauza arraro gertatu direla prozesu horretan, baina
nik moduei baino ekintzei emango diete edo jarriko diet azpimarra eta geroak esango du eta espero dut gero hori ez izatea oso berandu eta laister jakitea zer zehaztapen emango dituen, ez? Bueno, prozesu horretatik zer gabe ateratzen balin bagera azkenean ba egia da estrategia bat izan dela eta ezertarako balioko ez luken zerbait bezala definitu beharko genukela, ez? Nik denbora eman nahi diot eta espero dut benetan neurriak eman ahal izatea eta benetan zerbaitetarako baliogarria izatea, ze, bueno, alde batetik nik usteet, eta zerbait positiboa esatearren, eta usteet baduela, bueno, nolabait diagnostiko hori egitea, eta esatea hemen defizit badago, demokrazi falta bat dago, ba, lehendabiziko aldia da, Pedro Sánchez entzuten diodana, eta kongresuan guk askotan planteatu dugu, ba, beharra, demokratizazioaren beharra, eta demokratizazioaren beharra planteatzen duzunean, ja, aitortzen duzu, gauzak ez daudela ondo, eta ez dutela ondo funtzionatzen, eta orain arte, eman diguten erantzun guztietan, hori ukatu egiten zuten, eta ba, esaten zigutena, bai berak, bai Bolainosek berak ere, jasotzen genuen erantzuna zen, Espainia, noski, demokrazia imperfektoa bat izango zela, ze danak direla imperfektoak, baina demokrazia batean bizi ginela eta bueno, normalean onurak eta Europa mailan gainera adibide bezala eta eredu bezala jartzen zigula, ez? Beraz, bueno, diagnostikatzea ongi dago, orain neurriak hartzea tokatzen da. Galdetuko dizut berehala neurri horien inguruan ere, baina neurri horiek aipatuko ditugu neurri horiek aurrera ateratzeko eta gobernuekin zaunetan Sánchezek aurrera jarraitzeko alderdi atzean behar du, PSOE atzean behar du. Irakurtzen ari gara analizi ugari, asko nahiko atxekabetuta daudela krisialdi honen oso kudeaketa pertsonala eta pertsonalista egin duelako Sánchezek. Uste duzu badaukala alderdi atzean bera sostengatzeko edota bere oinordekatzari buruzko eztabaidak azlitezke pelaburrean esate baterako Europako hauteskundeetan gauzak ongi ateratzen ez pasaizkie. Bueno, nik uste alderdia bere alde daukala eta honekin gainera beste ondorio ez gain ere hori azpimarratu genezake, ez? Alderdia bere alde jarri da eta alderdi osoa gainera ze deno dakigu hainbat tokietatik nolabaiteko kritikak etortzen zitzaizkiola eta gainera etengabekoak zirela, ez? Bueno, hori lortu duela usteet eta momentu honetan alderdia Pedro Sánchezekin da. Hori telebista ikusi dugun guztiok esan dezakegun zerbait da, ez? Egia da sucesioa edo alderdi guztietan ikusteet kontutan eduki beharko luketen zerbait dela, beti. Eta bueno, momentu honetan ez dakit personalista izatea leporatu zaio eta agian izan daiteke alde horretatik ere nik gauza batzuk ez ditut oso ondo ulertzen, oso ondo edo ez ditut ulertzen, adibidez, nik uste lidergotza ez dala horrela egiten, lidergotza maila neurtzeko ba, lan konpartituak eta ba, garrantzia dutela eta beste modu batzu badaudela, baina badirudi bere estilua hau dela eta nahi etzait buruan sartzen, inorrekin konsultatu gabe, erabaki hauek hartzea. Ze azken finean, presidente bat zera, estatu baten presidentea zea, eta ardura handiak dituzu batzean, eta jende asko duzu, alderdi bat duzu atzean, eta etzara persona normal bat, eta erabakiak, nik uste politikan ere, konpartituak izatea, ba, aberastu egiten dituzela, azken ondoren hartzen diren erabaki horiek, ez? Orduan, personalista, bai, bueno, egiteko erak daude eta bera jakingo du benetan nola izan denez, baina badirudi ba, bere bakardadean hartutako erabaki batzuk izan direla, egun hauen ondoren hartu dituenak, baina, bueno, lehen esan dudana, nik ojala benetan, orain bai, orain dela momentua eta nik uste aukera badagoela eta ojala esandako guztiak benetan horrela sinistuta egotea Sánchez horretaz eta aurrera egitea gu hor egongo gara. Zein neurri dira orain zure ustez
lehentasunez hartu beharrekoak. Esate baterako justiziarekin lotuta. Botere judizialaren kontseilu nagusia 5 urtez iraungita du. Bere agintaldia kontseilu horrek hori berritzeko ikusita eskuinetik ez dela aurrera biderik ematen. Gehiengoak aldatu beharko lirateke esate baterako? Ba, hori balin bada dagoen aukera bakarra, bai. Nik, ja, 5 urte pasa direnean, egoera honetan, beste guztia, eskuinari, amen, esatea da, eta nolabait, ba, bere beto kapazidade hori, eta ikusi da, eskuinak duen beto kapazidade hori, mantendu egin duela 5 urte hauetan, eta mantendu egingo dula, gainera, ez? Orduan, eskuin atzerakoiari, aurre egin behar zaio, aurre egin da. Ez kikilduta geratuta, ez pentsatuz konbentzitu egingo ditu dala, itz honez, eta borondate onarekin ze, ez da gertatuko, horrela jarraituko du, eta uste modu bakarra dela gauzak egitea, adibidez horrelako neurriak hartzea, eta agenda demokratizatu. Baino beraien aurka behar balin bada ere. Bestela ezertarako ez du balio, eta bai, botere judiziala berritu egin behar da, lurralde ez da bai da ireki behar da, sekretu ofizialen legea, frankista, erabat frankista den lege bat aldatu egin behar da, eta moza legea indargabetu behar da. Ba, hor dituzu lau adibide, presa dutenak, eta nolabait jarriko lukela, ba, evidentzian, eskuin atzerakoiari agenda horri, ba, nolabaiteko aurre egiten zaiola, ez? Eta horiekin batera, ba, bizitzaren garestitzearen kontrako neurriak eta hainbat neurri sozial ere ez. Pedro Sánchezek aipatu du baita ere edabide edo sasi edabide aipatu du berak sasi edabideen kontrolean urratsen bat eman beharko litzatekeela. Diputatu gisa ez ezik, kazetari bezala ere, ze iritzi daukazu horren inguruan eta nola egin daiteke? Bai, egia da, Regenerazio Demokratikoak alde hori ere baduela eta kontua da hemen estatu espainolean bizi dugun egoera aspalditik dator. La Regenerazio Demokratikoa hitz egiten da, Lauferreaz hitz egiten da, komunikabideen paperaz eta ze jokamolda dituztenez ere hitz egiten da, baina guzti hori aspalditik sufritu du herri honetan. Eta badago, nik uste Sánchezek egiten duela nolabaiteko trampa bat, esan ez gauza hauek ere Europa osoan mundu osokoak direla. Bai, mundu osokoak izango direla, eta egia da, eskuinaren eta erreakzioaren bultzada hori toki guztietan ematen ari dela, eta toki guztietan aurre egin bartzaiola, baina Espainian badago berezitasun bat, eta ez du astu behar, eta da, frankismo soziologiko hori, inolaz ere ez dala ezabatu eta oraindikan mantentzen dela, eta kontua dela, beste Europako beste tokietan bezala, ez bezala, hemen, estatu espainolean, egituretan dagoela sartuta ultra eskuinaren erreakzioa. Berdinak jarraitzen dute, eta oraindikan persona berdinak eta kargu berdinak jarraitzen dute. Hori izugarrizko aldea da eta diferentzia da eta pentsa arazi eman beharko liguke. Baina nola egin daiteke Davide hoien kontrola? Kasu batzutan itxi egin beharko lirateke, daukaten edukia mugatu beharko litzateke, jasotzen duten publizitatea publiko sektore publikotik jasotzen duten publizitatea mugatu, zen neurri hartu daitezke. Kontrol gehiago, baina ez kontrol ideologikoa. Inolaz ere, hor nik uste dut adierazpen askatasunarekin oso rigidoak izan behar garela eta ondo kontrolatu behar dugula, hori inolako sarraskirik ez gertatzeko, ze egia da lerro hori nahiko fine izaten dala zenbat momentutan, baina gezurrak, irainak eta horrelakoak botatzea inolako kalterik ordaindu gabe, hori ezinezkoa da. Eta hori ez da Europako toki askotan gertatzen, bai gertatzen da hemen. Libre ateratzen dira gauza guztietatik, baina kongresuan bertan ikusten dugu, badaude sasi komunikabideak diren hoien ordezkari batzuk, astero prentsa aurrekotan, ba,
ez dute informazioa egiten, ez dituzte galdera normalak egiten, eta dauzkaten helburuak ez dira informatzea, beste batzuk dira. Nork jarri ditu horrela sasi informatzaile hoiei, nork erabaki du hor jartzea, kongresuan egotea, beste milaka eta milaka persona egon zitezken egoera batean. Ez beste sasikazetari asko daude, ba, merito berdinak izango lituzkenak, eta hor daude ultraeskuinekoak dira, eta bueno, guk sufritzen aitugea urteak, beraien presentzia prentsaurrekotan, eta bueno, oain badirudi PSOEkoak ere asaldatu direla, ez? Baino hau ez da gaurkoa, eta honekin esan nahi dut komunikabideen jarrera hemen Euskal Herrian askotan jasan dugu, eta badakigu zer den. Ondo dago horren kontzientzia hartzea eta denak ez duela balio, baina neurriak bai, neurriak hartu behar dira. Noski lehen esan dudan bezala, adierazpen askatasunarekin inolako ba, murrizketarik ere suposatu ez luketenak, baina sasi informatzaileak direnak identifikatu egin behar dira eta horren bai eta hartu erabakiak. Demokrazian sakontzeko bide horretan urrats horietan aipatu duzu lurralde auziari heldu behar zaiola. Euskadin legealdia abiatzear da, gobernu berrirako negoziazioetan burubelarri dira EAJ eta PSE, eta autogobernua berritzearen inguruan entzuten ari garen mezuek badirudi uzten dutela akordio baterako aukerarik. Jeltzaleek esate baterako EH Bilduri kanpainan entzundakotik ikusten dute hor akordiorako tarte bat. Ze aukera ikusten duzuzuk eta Eusko Legebiltzarrean akordio hori lortzen bada, ze harrera espedro duzu diputatuen kongresuan? Bai, noski, lehen ere esan dugu ez hemen Euskal Herrian edo EAen eta Nafarroan behar direla akordioak lotu, akordio sendoak izan behar dira, eta gero Madrilera joan behar dugu, ze bestela ez dago aukerarik, eta hori da, egin behar den bide horratza edo, gure markatu behar digun bide horratza hori da. Usteet aukera dagoela, borondatea egon behar dela, usteet benetan serioski planteatu behar den gai badela, eta orain dela momentua usteet. Eta orain dela momentua esaten dudanean, ze askotan errepikatzen den esaldi bada, baina eske egia da. Guk ez dakigu hemendik bi urtera ze egoeretan egongo garen, bai Madrili begira, batez ere Madrili begira, ez? Orduan, egin behar diren hartu daitezken edo eman daitezken urrats gehienak ematea komeni da. Ze momentuak aprobetxatu egin behar dira. Eta nik uste ardura gabekeria handia izango litzatekela, aukera hauek nolabait eskapatzen uztea, ez, alderdi politikoen aldetik. Espero dut baietz, espero dut kanpainan entzun diren hainbat esaldi, ba benetazkoak izatea. Ze, bueno, lehen esan dugu, ez, bain dela, astebete gutxi izan diela hauteskundea, jendeari astu intzaiola, ba, esan dakoak astu egiten direla ere, oraindik an zeagiagokin gauza hauek lurralde arazoa ba soluzionatzeko edo bidean jartzeko soluzioa agian ez da inerrisa izango eta ez da legegintzaldi batean egingo, baino bidean jartzea bai eta abia puntuak importanteak dira gai hauetan, ba espero dut hori jorratzeko balio izatea eta entzundakoak kanpainan batez ere AJ-ari entzundakoak ba, benetazkoak izatea. Nola nahi ere diputatuen kongresuan horrelako erreforma batek argi berdea jasotzeko alderdi sozialistaren, beraz hemen PSE-ren baiezkoa beharko luken akordio bada. Ezin da PSE ez dagoen akordio bat aurre ikusi ez da? Bueno, bai, baina bultzadak ere hori eragin hori izaten du, ez? Ez baduzu ezer egiten, ez tezu ezer edukiko, eta ez baduzu bultzatzen, ba, nolabaiteko errezeloak, edo hain konbentzimentu gutxiago, behintzat duen aldeari ez badiozu, ba, nolabait sakatzen, ba, ez tezu zer lortuko. Ze puntutaraino iruditzen zaizu Kataluniako emaitzek ez dutela gobernua maniobrarako tarterik gabe utziko, alegia? Inkesta guztie dioten bezala PSZek irabazten badu, eta Juntzek edo RZek bietako batek babesten baldin badu PSZ gobernatzeko, ze puntutaraino bestea ez da Sánchezen gandik aldenduko eta kongresuko babes hori lausotuko? Ikusiko dugu zer gertatzen da, egia da nahiko irekia dagoela, eta bueno, hauteskunde guztiak dira
ze eszenatoki emango diguten zailak esateko ez, ba, Euskal Herrikoa ere, edo ea ekoa horrelakoa zen, baino garbiago zeudela gauzak, usteet, hemendik aurrea gero oso komplejoa da Kataluniako egoera. Komplexutasun horretan ere, nolabait independentismoaren leia bizia ere hor dago, horrek ere gauzak aldatu daitezke. Guk behintzat RZ-ek planteatzen duen nolabaiteko bide horria uste gu zuzena dela, eta bueno, kanpaina egiten ari gara beraiekinan, eta gure babesa ematen ari gara. Ulertuko zenuke RZ-ek Salvador Illa presidente egitea? Segun eta nola, ez? Ez dakit, nei zaila egiten zait, hemendik Euskal Herritik hango egoera hain komplikatua den egoera batean, batei buruz gauzak esatea, ez? Zaila egiten zait momentu honetan baiezkoa izatea. Ez dakit, baina zaila egiten zait batez ere leia horretan, independentismoaren leia horretan, Illa dala normalean nahiko, bueno, horrela gauzak temperatura jesten duten persona hoietakoa da. Ez da, momentu honetan ez da, kanpainan ez du horrelakorik egin, orain arte. Eta, bueno, kanpainan esaten dian gauzak ere batzutan eragina izaten dute, ez? Gerora, beste batzutan ez. Zaila ikusten dut, PSOE-rekin. Baina ez dakit, ez naiz katalana, ez naiz hanbizi, eta uste eta hangoak ere nahiko arazoa dituztela horrelako galdera batei erantzuteko, ez? Zer den hobea, eske asko zerikusi handia daukaze gertatzen den, eta nola geratzen diren emaitzak. Ilonen amabian argituko dan inkognita hori. Kontua da, impresio daukagula urte erdi pasadela Espainiako gobernua osatu zenetik, eta sentsazioa da, legealdia oraingoz nahiko antzua ari dela izaten. Amnistiaren tramitazioak hartu du lehenengo hilabeteetan protagonismo guztia, orain hori senatuan motelduta dago nolabait esateko, eta gauzak ondo diputatuen kongresura bueltatu eta maiatzean onartuko da, baina egia da hortik aurrera ia beste ez zerreztela aurrera atera. Espero duzu hauteskunde zikloaren ondoren haslitekeela zerbait, hasiko dela zerbait. Bai, eta itxaron beharko dugu ordura arte, segurazki, hauteskundeak pasa arte, hauteskunde guztiak europarrak ere bai, ze pleno gutxi geratzen dira, aurrez aldetik aurre ikusita daudenak, lau bat, uda iritsi baino lehen, lau bost gehiago ez dira izango, eta aurrekontuetan ere guk lanketa txukuna egiten ari ginala uste dut, baina, bueno, gero zapustu egin zitzaigun, hauteskunden aurrera peragatik, eta uste dugu irailan ba berriro hartuko dela, ez? Irailan bai, hasiko dela eta taite aprobetxatu beharko ditugu hilabete hauek nolabait fokoa edo nahiko lausotu badagola Madrilgo kongresuko ba aktibitatea, ba beste gauzetan eta benetan aurrera egin ala izateko, ez, regenerazio demokratiko horretan aurrera egin ala izateko. Legealdiaren zati hori hasten denean eta berriz ere negoziazioetarako, besteak beste aurrekontuen negoziazioetarako tartea datorrenean, espero duzuen zuekiko Alderdi Sozialistaren eta gobernuaren partetik jarrera aldaketa bat ikusita hemengo kanpainan, batez ere azkenengo astean nolako polemika sortu zen terrorismoaren arira. Bueno, ez duz hemen gertatu zena, kanpainaren azken astean, hori izan zen, kanpaina. Eta handik aste beteraia aztuta zegoela, uste, ez, beraz, horrekin jadana esana daukat, uste, ez zai gustatzen, uste, politikak ez lukela horrelako jokoetan sartu behar, andueza sartu zen, seguraski, bere presentzia behar zuelako indartu ere kanpaina horretan, eta seguraski berari ondo etorri zaio, edo peseri ondo etorri zaio, guri ez digu eraginek egin, ez digu kalterik egin, eta nik uste ja badiala ez dakitzen bat aldiz seiatu direla horrelakoekin, ba, Euskal Herria Bilduren kontra egiteaz, baina ez dutela lortu, aber azkeneko honekin jakonturatzen dian, benetan ez duela balio. Martxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei, eskerrik asko. 9 jo berri.